Eustie, baina, hortxe, onda, ia, bostak prest, azia, final handize. Hemetxe datoz, bost, zaldizeko du galdikuek bostak, lehen motokizen, zenbakizen, bi estai, Jose Manuel Martínez, garrien dala, Santi Tegeriaren zaldize, hortxe, bi bat, aiba, arazuelki dago estaik, baina momentu zeutzi etxen dutzo. Lehen motoki horretan, sartuzako momentu horretan, bata, pasan urteko irabazli Eusebio, Anderinu eta Goiena, ganien dala. Han beritxuzerako bihurgune politxe hartzen da bizen. Hortxe datoz, goita bi, itzuli bi geratuko dire hemen, goitxi pasetan direnien. Pasan urteko irabazli Eusebio buru, estai bigarren, pasan urteko irabazli bizek eta atzera beratu dugu. Amar, zenbakizagaz, mambo! Betik, hortxe! Ander, irun eta goion aganion dala. Eusebi aurretik, baina atzetik hor. Estai! Eta emoten da, mariposa dala, ikuskizun politxe emoten. Azkeneko itzulize, hortxe Eusebio, Ander irun eta goion aganion dala. Eta bigarren tokizen mariposa, Manuel Revolta aganion dala. Estai, atzeratxoa geratu da, eta gero, atzera hau, beste bikote bat. Amarra eta irue, mambo eta presuntuoso. Buelta erdi eta emoten dau. Garaipena Mendizako lasterketa oktan, pasen urteko irabazli entzat izango dala, oso indartzu bera. Aurri hartute azkeneko bihurdunien sartuta, eta hemen dator, helmuga da. Txalo bero bat, Ander irun eta Goiena, hortxe irabazle, Eusebioren garien. Bigarren tokizen, Mariposa, Manuel Revolta, eta hirugarren tokizen, hirugarren zenbakizen,